Aitzitik, olatu handien fenomenoa beste kontu bada. Neurketak sateliteen bitartez egiten hasi zirenean konturatu ziren, uste baino olatu erraldoi gehiago daudela Atlantikoan. Baina satelite bidez egindako neurketetan, etzen nabari benetan zein zen olatuen altuera. Horretarako, itsasoan bertan egon behar. 2000 urteko otsailean, sekula neurtu den olaturik handiena aurkitu zuten Eskozia iparraldeko Rockall itsasaldean. RSS Discovery ontziak neurtu zuen urte hartako otsailaren 8an, iluntzeko 6ak eta goizeko 6en artean. Ontzia 57,5 gradu iparralde eta 12,7 gradu mendebalde posizioan zegoen, Rockall ekialdean. Eskoziatik 200 eta 250 kilometrora. Haizeak mendebaldetik jotzen zuen. Naomi P. Holiday zientzialariaren taldeak egin zuen deskubrimendua. Bitxiena da, ekaitzik handienetan ez direla sortzen olatu horiek. Urakanetan ontziek eta buiek egindako neurketetan, adibidez, Iban urakanarekin egindakoetan, 17,9 metroko olatuak zenbatu ziren gehien jota. Honako hauxe dio Naomi Holidayk, were extreme waves in the Rockall Trough the largest ever recorded? Geophysical Research Letters, 33. volumena, L056-13, 2006 artikulu zientifikoaren ondorioetan. Satelite bidezko altimetroak erakutsi du, olatuak ez dituela behar bezala neurtzen eta txikiagoak ikusten dituela. Gure ontziko neurgailuek 29,1 metrotako olatua aurkitu dute. Inoiz zenbatutako olaturik handiena. Ondorioz, argi dago azterketak ozeanoan bertan egin behar direla, buia eta ontzien bitartez. 29,1 metro. Aitaren neurketekin gomutatu nintzen. 7 solairuko etxea, 7 bideriru, 21. Horri gehitu behar zaio beheko solairua. Demagun 4 metro dituela, 25 metro. Teiatuak beste 2, 27 metro. Zuzen zebilen. Olatu hark gure etxea estaliko zuen.